Cristobal. Sendagilea. Eta gainera psikiatra. Eta gainera aurre psikiatrian eta psikologian aditua. Jarra, hori aspaldi danitator, jente guztien adimenean edo goguan, ez da. Baina, eta egon dire tentatiba batzuk, Gipuzkoa eta Bizkai parte guztietatik, baina holan gauzatu nik uste bakarrik berda moduen hemen gauzatu dara. Hasieran, kezka asko eusen horri buruz, ze, klaro, esaten ustien niri, ikusi, jokuke, gurasoen bilerak egiten dugunean, oso guraso gutxi torten dira, eta ez dakiz epasuko da. Hori maia, Arantzana Jarraga eta Ingurok, ez da? Eta korretan naso guzti dala, ikukitun bilera bat, eta, daun artean sortu zan beharik esan dutzen. Zu, egin behar dugu guraso mintegi bat, fundamentuzko mintegi bat. Eta gurasoi kosetan jarrona. Eta horrek zer izan gure dugu, ipiliko dugu. Hasiera baten, izan behar da fundamentuzko. Edukiak beretak ondo finkatuta eta ondo. Bi hori, zapatuta. Eta gero, zapatun kikai aurrak eukiteko zuzen hautzendegi batekin. Horrek gurasoak etorri ditezke ari gure barek. Eta hori dego gasto bat, eta dimendiri ezin gotzego leporatu hori gastu hori. Hori duen izan dutzen. Kobre dugu 11 bat euro bikotea. Eta ziginen. Eta lehen urtien izan zen 15 bikote. Bigarren urtien 30. Eta urten ja gabiz 60. Eta nik uste dut hori behituko da. Zein dago helburue, esan dut mintegia. Bakarrik gurasoen eskola. Eskola da, modezo bat edo, noten dago ezak jentia, ez da. Ez mintegia. Eta zer da mintegia, gurasoa partatu darien, eta euren artean kezkak gauzak eta aholkuak bat abesteari emon daien. Daien, ez da. Daien. Eta zer da egitazmoa, hasi ziren hiru urte batera, bateratuta joan euren aurrak 16 urte eukia arte. Era hortan, egon diren bat abesteekin topauko dale laguntza edo apoio bat edo eta hola naiz. Hasiera baten, dana ingendu bi urtean zehar alazaten. Eta gero dagoz, aletxabletakoak eta, hango partekoak, ez da? Eta, aletxableta eta gero beste herriak, eskoliatza. Eta, orduen euren dako jarri gendun anantena bat. Eta Arantzana Jarraga, moten dutzi are ez da? Zeran urrengo urtieta, zeran dugun, ikusiko dugu. Asuntu da, mintegirako bi parte. Parte bat da, maizuen edo, Larabila, Arantzana Jarraga eta Ingurok moten dugu gauza. Eta antolatuten dugu Maia Etxebarria. Ezin besteko baten, ez da? Eta dugu, ordu bete tardi izaten da asalpenak, eta gero bi ordu erdi batean gurasoak jartzen dabe galdera. Eurak dukien horrekin arazoa. Eta hori iten da bidontan. Horan, idatzen dutzie Maiari, ze arazo dukin zen, eta gero, segun, holan, pribatu bat dago, bitortenaz, bedazen erdietan, eta guraso horrekin ikusten dut alkarrizketa sekreto bat. Baina, interesgarria bada, beti interesgarria dira, baina emaraukie arazori
asaltzeko, horren, ameketapietan, ipiten dugu nire hori, eta horren, ematen dut, asalpen edo esplikazio guztiek edo. Eta, klaro, orduan, pentsatzen duen, birra arrazoagetik, urtean dibida guraso batzie. Alde batetik, psikopediatra nien, eta horrik batzutan, kasu batzuk, behar dabe, ez dakit esan da, gaitasun bat, eta horren mikrotik. Eta bestetik, edo igual bestea da importantzia, behintzen bibide urtean, dara bateratutea, bakoitzak beren albokoen berotasuna sentiduteko. Eta, entendu eta oso,